Eusko Jaurlaritzako segurtasun sailburuaren aurkako pintaketa onartezin bat egin dutela Azpeitian salatu du Eusko Alderdi Jeltzaleak. Maria Ugarretxena bozeramaileak Euskadi Irratian esan du, ulergaitza dela 2025ean horrelako kontuekin ibiltzea eta alderdi politikoen ardura sozialak kontuan eduki eta jarrera argiagoa erakusteko dei egin dio Euskal Herria Bilduri. Nagore Alkorta Azpeitiko alkateak onartezintzat jo ditu Zupiriaren aurkako pintaketak eta udalerrian lekurik ez dutela dio. EH Bilduren ustez, EAJak eta PSek sustatutako etxebizitza lurzoru eta hirigintza arloko premiazko neurrien lege proposamena interes pribatuetan pentsatuta idatzi da. Errentagarritasuna handitu, hori dela eta Euskal Herria Bilduk 57 zuzenketa aurkeztu dizkio lege proposamenari. Caparroso Makrogranjaren 2 zuzendari zigortu dituzte ingurumenaren aurkako delituagatik, 2021ean babestutako eremuan kutsadura gertakari batengatik. Bakoitzari urtebeteko espetxe zigorra ezarri zaie. Arratsaldeon eta ongi etorri, egun handia izan dute gaurkoan Gernikan, urriko azken asteleneko azoka egin dute eta urtero moduan jendetza bildu da. Bizkaiko azokarik tradizionalena izaten ari da Gernikan urriko azken astelenekoa. Lehen sektoreko profesionalentzat gorriz markatutako eguna izaten da, eta astelen honetan batu dira herrian zehar jarri dituzten 310 postuetan. Artisauek ere izan dute lekua Gernikan eta 56 postutan izan dira. Ogiak eta pastelak berriz 52tan saldu dira eta 38 postutan gaztak. Aurtengo berrikuntzarik nabarmenena postu bakoitzak baserritarraren izen, herri eta eskaini duen produktuarekin batera QR kodea jarri dela izan da, ekoizle bakoitzaren kokapen zehatzarekin. Hori gutxiez eta 8 txosna ere badaude herrian. Beraz, Gernikan beste behin ere Euskal Herriko nekazaritza azokarik garrantzitsuenetarikoaz gozatu dute. Urtero bezala milaka pertsona izan dira bertan, kalitatez beteriko produktuak eskuratzeko asmoz. Bestalde, lehiaketek eta kultur emanaldiek ere izan dute lekua Gernikako azokan, hoien artean bertsolarien erakustaldia eta zesta puntako partidak. Gasteizen bestalde bertako Karme zentroko langileek elkarretaratzea egin dute, besteak beste, 7 langile kaleratu nahi izana salatzeko. ESK sindikatuarekin batera egin dute agerraldia Aldundiaren kanpoaldean, Maite de Felipe. Gasteizko Karme zentroko langileek elkarretaratzea egin dute 7 langileren kaleratzea eta zerbitzuaren zapustea salatzeko. ESK sindikatuarekin batera jakinarazi dute aurrekontu berria aurrera eramanez gero, zerbitzuaren kalitatea eta emakumeen segurtasuna arriskuan egongo direla. Zentro honek indarkeria matxistaren biktima diren emakumeei eta haien familiei ematen die arreta. Maiatzean argitaratu zuen Arabako Foru Aldundiak zentrora bideratutako aurrekontua. Azaldu dutenez, 130 murrizketa aurre ikusten zen 2025erako onartutakoaren aldean. Murrizketa hoiek 7 langile kaleratzea eta beraz arreta emateko kalitatea okertzea eragingo dute. Momentu honetan Karme zentroan 16 langile daude. Murrizketak aplikatuz gero plantilla ia erdira murriztuko litzateke. Egoera honen aurrean langileek azaldu dute behin baino gehiagotan saiatu direla Aldundiarekin batzartzen, baina uko egiten diotela haien eskaerak erantzuteari. Testuinguru honetan langileek ohartarazi dute Arabako Foru Aldundiak urrian sari bat jaso duela Karme zentroa martxan jarri izanagatik. Hipokresia da gatazkaren erdian saria jaso izana nabarmendu dute eta argi utzi dute ez dagoela saririk Aldundiaren murrizketak estal ditzakenik. Pasaden asteburuan Donostian bizilagunekin plataformak antolatutako desazkunde turistikoaren aldeko Euskal Herriko topaketak egin dituzte. Turistifikazioak kezkatzen dituen pertsonek eta taldeek elkar ezagutzeko parada izan dute eta Euskal Herriko ikuspegi orokorra eskuratuz, martxan dauden borroken proiektuen eta proposamenen berri eman dute.
ostiral eta larunbatean egindako mahai inguruetan. Udane Arbeo lankideak du informazio gehiago. Desazkunde turistikoaren aldeko Euskal Herriko topaketak egin dituzte iragan ostiral eta larunbatean Donostian. Turistifikazioari erantzun bizilagunekin antolatu lelopean. Euskal Herriko txoko bakoitzen turistifikazioak hainbat forma hartzen dituela diote turismo industriak eta bere zerbitzura diharduten indar ekonomiko, instituzional eta mediatikoek sustatzen duten turismo ereduaren arabera. Hirietakoa, kostakoa, landakoa, gastronomikoa, kulturala, elitekoa edota parrandakoa esaterako. Horre guztiak ondorioak ditu. Bizilagunekin plataformaren arabera larrienak lirateke etxe bizitza garestitzea, natura suntsitzea, elitizazioa eta lan prekaritatea. Horren aurrean indarrak batu eta desazkunde turistikoaren bidetik alternatibak eraikitzeko asmoz Euskal Herri mailako topaketa egin dute. Turistifikazioak kezkatzen dituen pertsonek eta taldeek elkar ezagutu dute, harremanetan jarri dira. Euskal Herriko ikuspegi orokorra eskuratuz martxan dauden borroken proiektuen eta proposamenen berri eman dute ostiral eta larunbatean egindako mahai inguruetan. Informazioa trukatu dute. Guggenheim Urdaibai Estopek, Sukar Horiak, Aldak, Euskal Herriko etxebizitza sindikatuen sareak, Nahiko Azetak, Bagera Euskal Elkarteak, Sosalde Zaharrak eta Lab eta Esteila sindikatuek hartu dute parte besteak beste bizilagunekin plataformarekin batera. Turistifikazioa, langileon bizibaldintzak etengabe prekarizatzen jarraitzeko, kapitalaren mesedera diseinatutako estrategia da. Estrategia honen ondorioak hainbat eremutan ikus ditzakegu. Turistifikazioaren eta desazkunde turistikoaren gaineko gogoeta kolektiboa egin dute. Ikasteko, eztabaidatzeko eta estrategiak pentsatzeko tarteak izan dituzte antolatutako hitzaldi mahai inguru eta tailerren bidez. Ehunka lagunek manifestazioa egin dute asteburuan Iruñean, Nafarroako gobernuari eta parlamentuari eskatzeko geldiaraz ditzatela eskualde ezberdinetan aurreikusitako biometanizazio planta handien proiektuak eta moratoria aplika dezatela. Ehunka lagunek manifestazioa egin dute asteburuan Iruñan, Nafarroako gobernuari eta parlamentuari eskatzeko geldiaraz ditzatela eskualde ezberdinetan aurreikusitako biometanizazio planta handien proiektuak. Stop biometanoa moratoria orain lelopean, instalazio horien plangintzan, informazio eta parte hartze publikorik ez dagoela salatu dute auzo plataformek. Manifestariek ohartarazi dute makrolandareek ingurumen inpaktu handiak eragin ditzaketela. Hala nola, ibaiak eta nekazaritza lurrak kutsatzea isurketengatik, kamioien trafikoa handitzeaz eta eredu energetiko horri lotutako makrogranjak edatzeaz gain. Ibilaldian, Angela Marin Bianako bizilagunak adierazi du herritarrek lurraren osasuna babestea eta landagarapen iraunkorra bermatzea baino ez dutela eskatzen. Plataformen arabera, proiektu horiek enpresa handiei egiten diete mesede, baina ez ondorioak jasango dituzten herriei. Urriaren 30ean eztabaidatuko du Nafarroako parlamentuak moratoria proposamena. Bitartean, foru gobernuak oraindik ez du argitu baimenak etengo dituen ala ez. Nafarroako eredu energetikoaren gaineko presio sozial eta politiko gero eta handiagoaren erdian. Iruñean jarraituta bertako pentsiodunak manifestazioa egin dute astelehenero bezala, pentsio publiko duinak aldarrikatzeko. Hoi bezala Foruk jauregiaren aurrean amaitu dute manifestazioa, hemen eta orain gutxieneko pentsioa, gutxieneko soldataren berdina izan dadila lelopean. Bertan izan da Irun Errejano lankidea. Iruñeko pentsionisten mugimendua beste astelen batez pentsio duinen alde mobilizatu da. Joan den larunbatean Madrilen manifestazioa egin zuten estatuko herri eta erkidegoetako pentsiodunen mugimenduekin batera diputatuen kongresuari gutxieneko pentsioa gutxieneko soldatarekin parekatzeko eskatuz. Gaurkoan Nafarroako gobernuari eta foru parlamentuari 2026ko aurrekontuetan gutxieneko pentsio guztiak gutxieneko soldataren 100% iristea exigitu dute. Palestinar herriari babesa adierazi diotere.
Astelenero bezala, Nafarroko pentsiodunen mugimendua kalera atera da Iruñean, pentsio publiko eta duinak aldarrikatzeko. Hoi bezala Foru Jauregiaren aurrean amaitu dute manifestazioa. Hemen eta orain gutxieneko pentsioa gutxieneko soldataren berdina izan dadila lelopean. Asteburuan mobilizazioa Madrilera ere zabaldu zen. Dozenaka pertsona elkartu ziren, estatuko eta herri mailako pentsiodunen plataformen deialdiarekin bat eginez. Iruñean, astelenean bildutako pentsiodunek berriro gogorarazi dute Nafarroko gobernuak eta parlamentuak neurri zehatzak hartu behar dituztela 2026ko aurrekontuetarako. Gaur hemen berriro gutxieneko pentsioa, gutxieneko soldataren parekoa izatea eskatzen dugu. Eta ere eskatzen dugu egungo zergaren taulak eguneratzea, gutxien irabazten duten pentsiodunak eta pertsonak zigortu ez daitezen. Eta horretarako borondate politikoa falta da. Bestalde, adinekoentzako zerbitzuak publikoak eta kalitatezkoak izan behar direla. Hori ere eskatzen dugu. Eta hitzarmen duit bat orain hemen Nafarroan eskatzen dugu langile guztietzan zaharren egoitzetan lan egiten duten pertsona guztientzat. Bestalde, gobernuari genero arrakalarekin amaitzea, KPI erreala aplikatzea eta pentsioen privatizazioari amaiera emateko neurriak hartzea eskatu diote. Azkenik, pentsiodunen mugimenduak elkartasuna adierazi dio Palestinako herriari. Beraz, pentsiodunek argi dute. Borroka kalean jarraituko du, pentsio duinak eta bizitza duina lortu arte. Protestekin jarraitzen dutenak Maderas de Llodio enpresako langileak dira. Itxialdia egin dute herriko udaletxean enpresak egingo dituen kaleratzeak salatzeko. Horretan ere, erakunde publikoen esku hartzea eskatu dute. Maderas de Llodioko langileek itxialdia egin dute ostiral honetan herriko udaletxean, enpresak aurrera eraman nahi dituen kaleratzeak salatzeko. Ostean erakunde publikoen esku hartzea eskatu dute. Jakinarazi oraindik ez dutela euren proposamenik jaso, eta argi utzi dute arazoa ez dutela haiek sortu, baizik eta lantokiak aiaraldetik kanpo eraman nahi dituztenek. Ildo horretan, eskualdeko langile klasea kriminalizatzeari utzi eta behingoz erantzunak emateko momentua dela adierazi dute. Bestalde gogorarazi dute aspalditik entzuten ari direla telebistan eta egunkarietan aiaraldea bizi berritzeko plan horren inguruan, baina eskualdean jada inork ez duela sinesten promesa faltsu hoietan. Langileek Garnika enpresari egotzi diote kaleratzeak modu zikin eta arduragabean egitea. Azaldu dutenez, kaleratze gutunik edo abisurik ez zuten jaso, lanposturik gabe geratzen zirela jakiteko. Zehazki enpresak 35 langile kaleratuko ditu eta ekoizpenaren 40% eramango du eskualdetik kanpo. Amaitzeko beharginek aiaraldearen etorkizun duin baten alde egiteko garrantzia azpimarratu dute, eta beraz kalera ateratzea ezinbestekoa ikusten dutela. Era berean manifestazio zein ekintza desberdinetan alboan izan dituztenei eskerrak eman dizkiete. Usue Garro lankidea ELA sindikatuko Vanessa Nuñezekin izan da. Kaixo guztioi eta ongi etorri. Gaurkoan, zaintza sektorearen inguruan arituko gara hizketan. Hitzatemen kolektiboen negoziazioa, sektoreko langileen lanbaldintzen gabeziak eta aspalditik eskatzen den publifikazioa jorratuko ditugu besteak beste. Eta horretarako, Hamaikako platoan daukagu gaurkoan, Vanessa Nuñez, eskuhartze sozialeko langilea eta ELA sindikatuko delegatua. Arratsaldeon, mila esker etortzeagatik. Zaintzaz mintzo garenean askotan burua datorkigun lehenengo kontzeptua do zahar egoitza gizartean, baina sektore hori baino zabalagoa da, zein zerbitzu edo arreta izango lituzke bere barne? Adibidezuk esan duzun moduen, zahar egoitzak, anistasun funtzionala, eskuhartze soziala nik handik nator eta etxezetzeko laguntza zaintzan munduen. Gero ezagutzen duguna, hezkuntza, osasuna eta zaintza bai badala. Eta zein esan genezake dela zaintzak bere osotasun horretan Euskal Autonomia Erkidegoan egun duen irudi orokorra edo argazki orokor bat egin baldin badaiteke behintzat?
Beitu, urrian 8an egin genuen mobilizazio bat Gasteizen, zaintza publifikazioaren kontu eta zaintza ze importantea da aldarrikatzeko, eta ez da kasualitate sektor feminizatu batean hainbeste kostetea hitzarmen on batzuk ateratzea eta baldintza onak izatea. Adibide argi dekoguz, zahar-egoitzetan zahar-egoitzeko kideak zenbat greba egin behar dituzte, hobetuteko hitzarmenak eta gu bai gauza gara gertatzen jaku. Aipatu duzu urriaren 8an egin zenuten mobilizazio hori Gasteizen, zeintzuk izango lirateke aldarrikatu zenituzten arlo edo behintzat hildo nagusiak? Beitu, hasteko zaintza izan behar da unibertsala, publikoa, parekidea eta doakoa. Hori hasteko. Eta gure aldarrikapenak dira adibidez soldata arrakalak, ratioen kontue, ze lankarga pilo deko guze zaintzak arlo hauetan, azpi kontratoen kontue esan dutzu dana, publifikazioaren bidean joan behar gara, hori subkontrata horiek desagarrazteko. Azken finean, dire zerbitzu publikoak eta guk langile publikoa izan behar gara. Zahar-egoitzei dagokienez adibidez, azken hilabeteetan greba eta mobilizazio egoari egin dira lurralde ezberdinetan, kontu honi dagokienez, eta aipatzen zenuen horregatik adibidez, langile publikoen eta azpi kontratatakoen artean dagoen soldata arrakala adibidez. Zein izango litzateke hor egiten duzuen eskaera edo zein da hor orokorrean ikus dezakegun egoera zahar-egoitzetan? Zahar-egoitzetan, nik esan dut zuten, nik esku hartze sozialetik nator, baina nik uste dute dela eta esaten deurena adibidez ratioak, zenbat hori lankargak esan dut dana. Zenbat pertsona atendidu behar dituzte, ez daki zenbat denboratan. Gero kontziliatzio neurriek zer eragin dekon gure lan osasunean bebai, txandaka ibiltea bebai, gauza asko. Lan osasuna aipatu duzu egiten duzuen eskaera bat bezala, ez zahar-egoitzetan bakarrik, baizik eta orokorrean zaintza sektoren agian orain arte ez zaio horren beste erreparatu lan osasunari eta gehiago izan da eskaera soldaten hobekuntza eta nola dago lan osasunari pixka bat gehiago sakondu zenezake? Nik beti esaten dodan moduan, guk piezak ez dugu egiten, guk pertsonekaz lan egiten dugu. Eta adibidez nire arloa oso zabala da, baina nik adibidez nik lan egiten dugu zentruen, muturreko, nik lan egiten dudan pertsonekaz muturreko egoeretan bizi dira. Eta imaginau zer sortzen dauen, zer egoera emozionalak sortzen direzen. Horreri lotu edo gehitu behar diozu lankargak, askotan multitarea esaten dauren moduen, reaktibo lan egitea, hau da, beti zauz tentzino bategaz, hori muturreko egoeretan bizi dira, eta azkenean funtzionau behar zara erantzun bategaz denbora guztie. Orduan, kristo eragin egiten dio lan osasunari, eta lehenik eta behin hartu behar dire neurriek. Dire ratioak, pertsonal gehiago behar dugu, lanaldi murriztutea, adibidez esposizio hori nibelak oso altuak dira. Eta azkenean guk profesionalak gara, gaitasuna dekogu horreri aurre egiteko, baina esposizioa murriztu behar da. Guk ondo egoteko jendea zainduteko. Zure kasuan esan esku hartze sozialari dagokenez nabaritu duzue egoerak zuen baldintzak okerrera egin duela azken urtetan, baliabide falta edo gutxiagotu eginda, hor zein izan da garapena edo ze gertatu da azken urte hauetan? Azken finean, zahar-egoitzetan gertatzen den moduen edo beste aipatu dituguna arloetan, azpi kontratatu bat dauen bitartean, lan baldintzak okerragoak dira. Hori argi eta garbi, baina kontu da zerbitzu publikoa, baina dekogu beste enpresa bat atartean, ze ja enpresak deitzen dodaz, ze lehen oserean entidadeak edo ONG-ek, baina ja enpresa hutsa dira. Eta langileak kudeatzen deurez.
Orduan, diputazioak ematen daude diru bat, horiek proiektuak edo hori zentroak aurrera joateko. Eta gero eta diru gitxiago inbertitzen da horretan. Orduan, azpikontratatuak inbertitzen daure gitxiago, gero eta pertsonal gitxiago baldin badeko zu lan berdin egiteko, merkeago aterako da, ezta? Orduan, adibidez jarteagatik. Eta batzuetan, arazo asko edo langileak asko kejatzen badira, ze egoera txarrean dauzelako, ja ez da guztetan. Hau da, diputazio gure dau, hauek, adibidez, hauek usuarioak, hauek pertsonak horregotea, eta zuek izildu. Zuek egin zure lana eta aguantau behar duzuelako, ez dakit ulertzen doztezu. Orduan, hortartean, ni batzuetan esaten dugu, gau sandwich batean hortartean, eta ezin gara heldu diputaziora esateko ere, zuk fiskalizau behar dozu zau enpresak zelan egiten den kontue, seguk nora joaten dugu edo, norengana joaten dugu gure kexak edo gure kontue helarazteko. Aipatu duzun hori nolabait horri irtenbidea emateko eta aipatu dugun gabeziei ere, zerbitzu guzti hauen publifikazioa zeltzateke horren irtenbidea izango, zera aspalditik egiten duzuen aldarrikapen bada, sektorearen publifikazioa, orain aipatu dugun sare hori izan ostean, zein puntutan dago publifikazio prozesu hori aurrera edo atzera egin du azken garaietan? Nik esango nuke bidea dekogula. Eta askotan da, gure arloa adibidez, nik zahar egoitzak guztiok ezagutzen dugu. Aitite eta mama, igual zahar egoitzak izan ditugu, baina adibidez esku hartze soziala. Askotan guk grebak egin genituenek, ze gero berba ingo dugu, ze guk oina azteko dekogu negoziazioa, greba egitean, pero ¿qué es eso de intervención social? Edo adibidez etxezetzeko laguntza. Ez dakigu ze lan polite eta garrantzitsu egiten deure hori kideak etxezetzeko laguntza. Eta hori, askotan esaten dugu ikusezinak garela, langile ikusezinak. Eta hori, ikusten ez dana, ikustetan jako gehiago bere baldintzak borrokatzea. Eta zeintzuk izan beharko lirateke, behintzat publifikazio horretarantz joateko orain eman beharko liratekeen urrengo pausoak? Adibidez, soldata rakala hori argi eta garbi. Hori esaten dutzudan narratioak. Adibidez, aurten nolabait azalaraztea izan da erasoak. Ze erasoak sufritzen ditugun, sin ánimo de criminalizar, lan egiten dugun pertsonak, baina hori hor dau. Eta horretarako pertsonal gehiago behar da. Ratioak handitu behar dira, neurriak hartu behar dira. Adibidez, eta hori bebai da publifikazio, ez bakarrik dirue. Daramagu minutu batzuk esku arte sozialari buruz hizketan, baina egia da agian jendearentzako dela oso zehatza ez den arlo bat agin, ez dakitela zeri eragiten dion. Interbentzio sozialaz, esku arte sozialaz ari garenean, zeri buruz, ze zerbitzuri buruz edo ze harretari buruz ari gara hizketan? Beitu Bizkaian, lan egiten dugu 4.000 baino gehiago langile dauz esku hartze sozialan, eta azkenean haurtzarotik, etapa guztiek lantzen dugu, adibidez inklusio zentroek, adingabekoanak, ludotekak, gauza asko, esan aldotzut, baina dana lantzen dugu, haurtzaratik heldutasunera. Eta kasu honetan, esku hartze sozialari dagokionez ere aipatu duzun bezala, gehiengoa erakunde pribatuen bitartez kudeatzen da, edo erakunde publiko kasu honetan badaukate presentzia handiagoa zaintzako beste sektore batzuetan baino, edo nola ikusten duzuzuk irudi argazki hori? 80 piko da subkontratak, azpikontratatuka. Bakarrik esango neuke, IFASeko adibidez zentro eta adingabekoanak batzuk, beste batzuk dira subkontratak. Ia dana.
Aipatu dituzu ere hitzarmen kolektiboen negoziazioak, eskuartze sozialaren kasuan ere, pasaren urtetik negoziazio ugari egin dira lurralde ezberdinetan, Gipuzkoan, Bizkaian, Nafarroan ere, eta gaineraz elatik kritikoak izan zarete akordio horietako batzuekin, Gipuzkoako kasuan lehengo urtean esaterako. Zeintzuk dira zeintzuk izan beharko lirateke iritsi beharreko gutxienekoak aipatu duzun ratioen jaitsiera hori adibidez? Izango litzateke? Adibidez. Eta beste zeintzuk izan dira presentatzen dituzuen eskaerak azken negoziazioetan? Beitu, nik berriro barkatu nire arlora eroango dut, eta bai, soldata oso importantea. Eta, komentauko dut, nik aukera izan dute langile moduen bai negoziazioetan egoteko, eta eman dugu 2 urte tardi konbenio bat, hitzarmen bat, guk ez dugu sinatu, klaro ez da dinot, minimoak ez dira bete, lortuteko. Eta gaur egun hasi gara nolabait plataforma osatzen, zeia urtarrilean hasiko gara berriro negoziatzen, eta soldataz aparte berriro esango du gure zentrua erdigunea dau lan osasuna. Elkarrizketari amaiera emateko etorkizunari begira galdetu behar nizun zeintzuk dira datozen hilabeteotan aurreikusten dituzuen erronkak, mobilizazioei eutsiko ote diezuen berriro, zein da datozen hilabetetan egite aurreikusten duzuena? Adibidez gure elatik, guk nik talde motor batean parte hartzen dut, eta gabiz aurten lan osasuri buruzko lanketa bat egiten, plantiletan, bai inkesta batzuekaz, eta oin berriro beste inkesta bat botako dugu, azkenean hitzarmena da langileentzako. Orduan plataforma hori egiteko bere proposamenak, bere kezkak eta bere haiengandik batu gure dugu bere eskakizunak edo. Beraz, erronka nagusetako bat izango da lan osasunaren alde horri uste datozen hilabeteotan horretan murgilduko zarete? Bai, baina, ez da hori bakarrik, soldataen kontue, prekaridadea, eta beste gauza oso importantea da, euskeren kontue, planak ez linguistikoz, bai, gure arloan nahiko astuta dauzela. Eta nola plantatzen duzu euskararen kontua implantatzea zuen sektorean, ze ekimen eraman daitezke? Adibidez, hitzarmena esaten dauena betetzea. Ze azkenean ez gara konturatzen, eta ez da titulo bat izatea, baizik eta usuario batzuek, bere ama hizkuntza, nire ama hizkuntza da erdera. Bitu nik gero hau, nik euskeraz bizinaz, baina izan da aukerea. Baina dinot, haiek bere ama hizkuntza euskerea da. Eta askotan, bere eskubideak zapaltzen dira, ez jaku inporta hori binkula sortuteko euskera erabiltea. Adibidez jartzeagatik, adibidez, eta esango zut, etorkin bategaz askotan kezkatzen gara, eta nor daki ingelesa, nor daki frantsesa, baina inork taldetan, nik ikusten dodane, inork ez dago galdetutan hori, nor daki euskerea binkulo polit bat edo binkulo gehiago sortuteko, adibidez jartzeagatik. Azkenan zerbitzua eta zerbitzu publikoa da. Gauza guztiak kontutan hartuta, gaurkoan hemen utziko dugu elkarrizketa. Esan minet, mila esker amaikara tortzagatik ezak izerbe gehiago gehitza gustatuko litzaizuken. Eskertzen dut pilo bat, hori aulekua izatea eta nolabait gure lanbidea ezaguraztea hemen gune honetan. Eta eskerrik asko benetan. Egon gara, datozen hilabetetan egiten duzuenarekin. Mila esker etortzeagatik. Mila esker. Gure aldetik besterik ez, albisteak une oro gure sare sozialetan eta 11.eu satarian dituzue eskuragarri, Messi Lekrepen, kafe latte abestiarekin utziko zaituztegu, gu bihar itzuliko gara, bitartean gabon pasa. Skibidi bop, skibidi bang, Messi Lekrepi in the game, hau txakarrotuta polemika bilatzen beste behin, ma flow txuku train, lehiakite jo chain, ta esan badauke ulatxa pelduna asmatu zein. Juan is my name, eta ez dut urte gutxi, ez dautu nitun bombotaka jauain ezin ditut utzi, amonak betidanik esan dit galtzak gorago jantzita, ordunen itun ez ilo, hain ez dauzket zertan jetxi. Number one MC, keba, adarra jotzen, eitalare bazpanelo tunikate motzen, bilatu aterpe batek aitza etorri baino lehen txikiziontat
atzen, zuzen sartzen, kurbazak izuta kruzatzen hartzen, jarri biruta eta horrek espaldin bau funtzionatzen, zatiketzea saiatzen, eteben baten bat izurru murruta biltzaiden, esateuena, ez diozula zure banda ipatzen, meziuena, negi igualtzaitz esateuen, nik ikustetena, ni naiz mozorrok entzeitun asteazkena, tolosatik nator jariot eta bizena, zure alabai babadario eta semea isemena, kasi naiz inotaz fio zepena, traizio bat inusentek jasateu tontoak bigarrena, euskera zindan rap hobena nortzonena, zurea kopia bat, beste kopia batena, perezada dauketena sentitzen naiz Mefisto, gora unidad alabesa foko feskean Kristo, God damn.